Bueno, egun on guztioi, aurreko hitzaldi interesgarriaren ondoren hasiera emango diogu goizeko mahai inguruari. Gaurko gaia, adimen artifizialaren barnean, gure gonbidatuei eskatu diegu erronkak, aukerak eta arriskuak pixka bat bakoitzak bere ikuspegitik eta bere lan eremutik aztertzea. Arlo desberdinetako jendea daukagu eta asmoa izango da, bakoitzak egingo du aurkezpen txiki bat, 12 minutukoa, eskatuko diegu hona etortzea aurkezpena egiteko, eta gero galdera pare batero plazaratuko diet danok erantzuteko bakoitza bere ertzetik, ero bere lanetik, eta ondoren hitza publikoari emango diogu dauzkatzuen galderak eta zuzenean egiteko, bai danontzat edo bai banaka edo nahi dezuten bezala. Orduan, lehenengo eskerrik asko, gure sei gonbidatuei, eta lehenengo hitz egiten Itziar Aldabearregi izango da, Maiko eskerraldian daukaguna, informatikan doktorea da bera, hitz zentroko kidea, eta isa taldeko ikerlaria. Berak adimen artifizialean lan egiten du, hizkuntza teknologien alorrean, eta bere lan ildoa zentratuta egonda hezkuntza gaiarekin. Bai hizkuntzen irakaskuntza eta bai bestelako edo zientzian irakaskuntzan. Azken hilabetetan L proiektuan murgilduta ibili da. L proiektuaren helburua da hizkuntza berdintasunerako Europako programa prestatzea izan da. Eta hortaz ere pixkat igual zerbait komentatuko digu. Ondoren Josu Astiria Hurtaran izango dugu, Eluiarreko kidea, eta humanitateak enpresan lizentziatu da bera, eta master pare bat ditu enpresa eta ekonomia sozialaren arloan. Oin sortu berri den oraien LP teknologien adimen artifizialeko langune berriaren zuzendaria edo bera da, eta hortaz ere komentatuko digu zertan datzan langune hau. Gero, bi hauek, lehenengo biak hizkuntzen teknologien alorrean koka ditzakegu, gero jauzia ingo dugu, eta Oiana eta Egi Madurak bikontekekoak hitz egingo digu pixka bat garraio sistema adimenduen inguruan, bera gaur egun bikonteken alorreko zuzendaria da, ikasketetaz automatika eta elektronika ingenieritzako gradua intzun, eta doktorego tesia CEIT eta Alemaniako, ez dut ondo auskatuko, baina Fraunlana institutuarekin lankidetzan, holako zerbait, ez? Beste arlo batea salto eginez, Jurgi Camblon daukagu, Sofia Genetics enpresakoa, berak bere burua definitzen du ameslari, zientzialari eta ekintzaile. Biologoa da, berez, baina berak lan egiten du medikuntza alorrean, eta datuen oinarritutako medikuntzari buruz hitz egingo digu. Eta bukatzeko daukagu Xabier Arrieta eta Oskar Guadilla, Eusko Jaurlaritzako eta EGIeko ordezkariak izango ditugu beraiek, Xabier Arrieta informatikaria da ere, eta bere ibilbidea alor publikoan egin du, bai EGIen egonda, izenpen, EHUn, eta gaur egun Jaurlaritzako informatika eta telekomunikazioetako zuzendaria da bera. Eta .eus domeinuan ere parte hartuzun, eta sorreran, eta berak pixka bat Jaurlaritzatik, bere adimen artifizialaren alorrean bere ikuspegia emango digu. Eta Oskar Guadilla, Eusko Jaurlaritzako informatika elkartekoa, EGIekoa da bera, informatikaria ere, eta gaur egun berrikuntza arduraduna da Jaurlaritza, EGIen bertan. Beak definitzen du ere bere lan egiteko era, beti arazoei irtenbidea eman behar diola. Orduan, proiektua zuzentzen badu ere, bera gunean muinean egongo da, lana aurre ateatzen. Hau esan da, gure sei hizlariei hitza emango diet, banan, eta, mesedez, eskatu behar dizuet, denbora pixkate asko zeate eta kontrolatzea. Eskerrik asko.
Eta horre egiteko. Bueno, egunon, eskerrik asko etortzea tio, eta olatzek esan duen bezala, nire izena Itziar Aldabe da, informatikaria naiz, eta, bueno, beti hau naiz informatika fakultatean lehenengo ikasle bezala, eta ondoren isataldeko kide bezala, eta orain zentroko partaide bezala, bai. Orduan, ikerketari lotuta egon naiz beti, eta pixka bat ikuspuntu hori azalerazten saiatuko naiz gaur hemen. Aurreko hitzaldian aipatu da dagoeneko, eta, bueno, ideia batzuk uste nik berriro aipatuko ditut, baina, bueno, uste garrantzitsua dela aipatzea, bai. Orduan, ze gertatzen ari da adimen artifizialean? Zergatik, hainbeste gauza eta hain gauza interesgarriak, ez? Bueno, azken gure arloan, hizkuntza teknologietan, azken 5 urteetan, adimen artifizialean paradigma aldaketa bat gertatu zen, eta horri esker, aurkikuntza berriak oso erritmo bizian ematen ari dira, bai. Sekulako aurrerapenak izaten ari gara, eta erakutsiko dizkizuet adibide gutxi batzuk, eta arrazoi nagusia ikasketa sakona da, bai. Uxuek aipatu don, sare neuronal sakon horiei esker gauden lekuan. Esan bezala, leku ezberdinetan erabiltzen da, eta hizkuntza, ikusmenean, robotikan, puri-purian dagoen zerbait da. Ze behar dugu hori aurrera eraman ahal izateko edo, ez? Ikasketa sakona burutu ahal izateko. Alde batetik, adituak behar ditugu. Adituak behar ditugu, superkonputazioa behar dugu, konputazio ahalmen izugarria behar dugu, eta datuak behar ditugu. Momentuz ematen du, ahalik eta datu gehien, hobeto. Honek zer suposatzen du, diru asko ere behar dugula. Bai, adibidez gurean oso ezagunetan GPT-3 hizkuntza eredu bat martxan jarri ahal izateko eta publiko egin ahal izateko, estimatzen da $24 milioi aurrekontu bat behar izan zutela. Bai. Orduan, bueno, honek badauke koste bat. Esan bezala, hizkuntza teknologietaz ari naiz ni. Bai, gaur egun informazio digitalaren 80% ez egituratua dagoela ikusten dugu, dela testua, dela audioa, dela bideoa. Bai, orduan, hizkuntza naturalaren prozesamendua idatzizko eta ahozko hizkuntza lantzen duen adimen artifizialaren arloa da. Oso ezagunek egin daizkeen, itzulpen automatikoa, informazioaren erauzketa berreskurapena, hizketaren ezagutza eta sintesia edo elkarrizketa sistemak. Bai? Horrelako gauza guztiak hizkuntza naturalaren prozesamenduaren barneko atazak dira. Boom honen barruan, bueno, ze gauza gertatzen ari dira, bai? Bueno, Uxuek berak aipatu duen DALI sistema hori, bai? 2021 artikulu honetan aipatu zen lehenengoz, eta hemen ez dakit ikusten dituzuen irudietan, baina ideia da zuk testu soil bat idatzita, kasunetan ingelesez, sistema gai da hortik abiatuta irudiak automatikoki sortzeko. Bai? Eta irudiak, hemen agertzen dian adibideak, hautatuak badira ere, benetan gauza interesgarriak erakusten sortzeko gai da sistema. Ez bakarrik hori, hau 2021koa da. 2022an gaude eta dagoeneko DALI 2 bertsio bat dugu. Bai, hemengo erritmoa izugarri da. Behintzat gurean, hizkuntza teknologien arloan, etengabe daude publikazioak, etengabe ari dira gauzak ateratzen, eta denak oso interesgarriak. Zergoak direla eta besteak direla, ukitzakete behaien gauzak, baina ikerketaren ikuspuntutik oso interesgarriak. Bai, eta oso gauza ikusgarriak ari gara, ni ez, baina ari dira, arloa ari da lortzen. Bai, hemen adibidez ikusi dezakezue, Homer Simpson, gaztelera zen el proyecto de la bruja de Blair pelikulan nola agertuko litzatekeen. Bai, zuk jartzen badezu hori ingelesez, sistemak automatikoki
sortzen dizkizu horrelako irudiak. Aurreko bertsiotik, oraindik ere, hobea. Hori adibide bat. Beste adibide bat, gustako litzaidaken aipatzea, Googleen Palm sistema hau da, non ataza pila egiteko gaidan. Bai, adibidez, zuk sistemari ematen badiozu agindua txiste hori azaltzearena eta txistea bera ematen badiozu, sistemak saiatuko da erantzuten eta arrazoi bat ematen nun dagoen txistearen muina, bai. Eta ez bakarrik hori, esan bezala, itzulpenerako, dialogorako, ataza pilatan sortutako eredu bada. Pixka bat ideia egiteko horrelako zerbait publikatzeko behar izan dira ez bakarrik gutxi batzuen lanak, bai, eta hor bai ari da ematen iraultza bat, ez? Artikulu honetan 78 egile agertzen die. Atera kontuak zer nolako lana dagoen horren atzean, bai, berriz ere adituak, baina 540 bilioi parametro dituen sare neuronal batetaz ari gara, bai, hori izugarrizko datuak behar dituzu horri gero ez gauzak analizateko eta berriz ere konputazio ahalmena. Hau agian ez dago guztietarako erabilgarri, ez hizkuntza guztietarako, ez testuinguru guztietan, ez? Baina ikerketa, puntako ikerketa, oraintxe momentuan hizkuntza teknologien arloan, hau da. Hau dala, bestea dala, Bi hauek adibide gutxi batzuk die, ze juten bazeate berriz ere sarera, ikusiko dituzue mila adibide, denak gauzantzekoak egiten, eta horrelako lehiakortasun batean, benetan momentu oso honean gaudelako. Orduan, bueno, eta euskera zer, ez? Bueno, euskararako ere, ditugu gauza asko eta interesgarriak, oraintxe, hitz zentroa barkatu, badago horrelako Bige Science ekimenaren barruan parte hartzen, eta hemen hizkuntza eredu eleanitz bat garatzen ari dira, oraindik ez dago guztiz ebaluatua, baina egin daitezke horko estekara junezkero, egin daitezke eskaera batzuk, nontzuk testu pixka bat jartzen diozu, eta sistema ja automatikoki hasten da testua sortzen. Adibidez, erraustegia eraiki jartzen badezu, sistemak esango dizu erraustegia eraiki nahi dute, eta hori ez da jasangarria. Eta gaur egungo politikariak jartzen duzu, eta gaur egungo politikariak ordea ez dira gai izan hori egiteko. Ari gara baita euskararako kalitatezko sorkuntza bat egiten, eta proiektu honen ezaugarrietako bada gaina irekia dela, hor dauden datuak baita irekiak daude, irekian doazela, eleanitza, horrelako ekimen baten parte hartzea, taldearen nahi bat izan da, eta azpimarratzekoa da, bakarrik munduan dauden hizkuntza guztiak kontutan hartuta, 56 hizkuntza horietan bat euskera dela, ez? Eta, horrelako gauzak bultzatzea, uste du, ikerketaren ikuspuntutik garrantzitsua dela. Hau, alde ona edo interesgarria, eta gero hemengo gaurko saioetan hainbat eta hainbat adibide ikusiko ditugu, non ikusten dugune euskararen presentzia eta egiten dien gauzak erakargarriak eta interesgarriak diala, baina olatzek aipatu duen European Language Equality hortan egindan neurketa baten arabera, euskara posizionauta dau gesti hori ikusten dezuen lekua. Barkatu ez da oso ondo ikusten, baina ezkerreta imaginatu ikezuen moduan ingelesa daukagu, gero alemana, eta ondorengoa gaizki ikusten ez bat gaztelera da. Orduan, badago hor salto bat, gero frantsesa, eta gero besteo gaude. Hau eginda pixka bat ikusita hizkuntza teknologietarako ditugun zerbitzuak, baliabideak eta jaso ditugu, Europako hizkuntza guztietarako egin dugun zerbait da, 70 hizkuntzetarako, baino gehiagorako, eta azkenean gero konparaketa bat egin da, ikusteko hizkuntza guztien errealitatea zein dan, 2030 urteari begira programa bat definitu ahal izateko hizkuntza guztien parekotasuna lortzeko bide horretan. Baina, lehenengo lortutako emaitza honetan ikusi daiteke, ez gaudela agian egon nahiko genuken bezain ondo posizionauta. Hemen
taula honetan ez da oso ondo ikusten, baina egia da gero zerbitzu edo tresna eta baliabideen arabera, pixkat egoera aldatzen bada ere, bueno, esandakoa, ez gaude egoera onenean. Gauza interesgarriak baditugu, gauza funtzionatzen duen gauza baditugu, baina hobeto egon gintezke. Bueno, orduan zer egin dezakegu, ez? Honi nola egin dezakegu aurre. Dena ez da txarra, eta usteet oso azpimarratzekoa dela hemen Euskal Herrin ekosistema oso interesgarria daukeula. Jende asko gaudela euskararako gauza asko egiten, edo euskarari gauza asko eskaini diezaieken eragileak badaudela. Bai, adibidez, datu eta erabilera kasuen hornitzaileak izan daitezken EITB, Eusko Jaurlaritza bera, Euskaltzaindia, horiek guztiak euskararako hizkuntza teknologiak garatzeko datuak dituzte eta beraiek dakite ze behar dauden, bai? Bueno, horiekin elkarlana eginez, gauza interesgarriak egin ditzakegu. Gu, hitz bezala eta Euskal Herriko Unibertsitate bezala, ikerketa eta formakuntza bideratzeko gaude. Baina gero, hemen badaude, eta hemen adibide garbia ditugu, transferentzia egiten dituzten enpresa, erakunde, Bikontek, Orai, Badalab, bai, eta azkenik, industria bera, bai. Ditugu kluster batzuk geroz eta potenteagoak, eta horrekin guztiarekin, honen sortu dezakegun ekosistemarekin, euskararako gauza oso interesgarriak eta potenteak egin ditzakegula iruditzen zait. Gainera, momentu honean gaude. Momentu honean gaude programak diela eta finantziazioa dela. Bai, hau da, Europako mapa bat, nun koloreak adierazten dute, ea badagoen hizkuntza teknologietara bideratutako finantziazio esplizitua. Bai, eta justo berdean dagoen horretan, gu kokatzen gea, ze Espaini mailan badago perte bat orain martxan jarri behar dana, baina baita Eusko Jaurlaritzak gaitu dauke Katalunian aina programan dugu eta Galizian NOS programa, eta horiek guztiek bilatzen dutena da hizkuntza teknologietan aurrera egitea. Bai, orduan, goazen honi etekin ateatzea, bai, denok elkarrekin elkarlanean eta bidea elkarrekin eginaz. Azken finean, euskararako hizkuntza teknologiak garatu nahi baitugu eta euskararen presentzia bermatu nahi badugu mundu digitalean, oinarrizko ikerketa beharrezkoa da, jarraitu beharra dugu ikertzen, baino baita ere formatzen, esan dut, egile horietan 69 pertsona daude, gure taldean ez gea agian 69 pertsonetara iristen, bai, goazen formatzea jendea, ze hemen izugarrizko potentziala daukeu, eta kanpokoana begiratu bai, baino etxekoana ere bai, goazen zaintzera eta goazen formatzera. Koordinazioa eta lankidetza beharrezkoa da, aipatutako ekosistema horretan, edo Europa dala, edo mundu mailan dala, bai. Eta azkenean, nun dago gakoa? Bueno, baliabideak, ez? Esan bezala adituak, konputazio ahalmena eta datuak. Guretzat datuak esaten deunen garrantzitsua da datu horiek irekiak izateko. Bai, denok erabili ahal izateko eta denok ikertu ahal izateko gauza berdinen inguruan modu ezberdinetara. Bai, eta azkenik aipatzeko, bueno, gaitu programa bai badago hor, baino beste leku batzuetan existitzen dien plan estrategikoa ez dago euskararako. Eta bai, uste deu, agian horre bai badagula zer lan egin eta bueno, hortik jo, bai. Hori guztia zertarako, bueno, etorkizun hurbilean emaitzak are harrigarriagoak ere lortzen jarraitzeko. Eta hori izan, esateko neuken guztia.
Duela 20 urte etorkizuna zen. Gaur, orai da. NLP teknologiak lengoaia naturalaren prozesamenduak komunikazioa errazten du. Enpresen eta erakundeen jarduera zein pertsonen bizitza hobetzeko. Orai NLP teknologiak langunean, adimen artifizialeko ikerkuntzak garapena eta berrikuntza egiten dugu. Industria eta enpresa ehun lehiakorragoa, administrazio publiko eraginkorragoa eta gizarte inklusiboagoa sustatzeko. Ez da etorkizuna, orai da. Duela 20 urte etorkizuna zen. Gaur, orai da. NLP teknologiak duela 20 Behin ikusita nahikoa, ezta? Bueno, gaur orai aurkeztera nator, batez ere gero gogoetarako ukiko dugu tartetxoa eta galderak eta bar erantzuteko. Baina orai Elhuyar Fundazioak sustatutako apustu bada, apustu handi bat. Orain urte batzuk, dagoeneko erabaki genuelako NLP alorrean ezagutza berria sortzeko eta teknologia fabrikatza izateko lehen mailako agente teknologikoa izan genuela. Eta apostu horren gauzatze komunikatibo organizatiboa da nolabait orai. Eta bestetik, eskala salto bat egin nahi dugulako, egin nahi genuelako, ez? Euskararen mundutik, euskalgintzatik, haratago euskal enpresetara eta industriara jauzi egiteko proiektu bat gauzatu. Aukera handiak ikusten genituelako eta ikusten ditugulako. Baina apostu horretan, hemen adibide bezala jarriko dizuendik orain dela 15 urte Elhuyarren hasi nintzenean, itzulpegintzak 160ko pisua zuen hizkuntza alorreko salmentetan, hiztegintzak 125 eta NLPek hizkuntzaren prozesamenduak 115. Eta 2 milioi inguru fakturatzen genituen. Momentu honetan 3 milioi euro fakturatzen ditugu oro har alor honetan, itzulpegintzak 120ko pisua dauka, hiztegintzak 110 eta NLP alorrak 170. Ikusteko zer nolako eraldaketa emandan eta zer nolako eraldaketa ere eraman duen aurrera Elhuyarrek alor honetan. Esan bezala, apustuak ala ere ez dira egiten sendotasunik ez badago eta ez badago mamirik, ez badago edukirik eta ez badago zume egokirik. Eta esan behar da, Elhuyar Fundazioko lantaldeak sustatutako proiektu badala, ez dira izan ere, ez da ekintzaile burutsu baten ideia bat izan eta plan estrategiko handi baten ondorio. Jendearen pasioak eta kemenak aurrera mandako proiektu bada. Lantalde zehatz batekin, momentu honetan 16 lagun inguru gaude, 5 doktore eta gehienak hizkuntzaren prozesamenduan edo sistema inteligenteetan masterra duen pertsonak dira. Bide lagunak ere baditugu, sendotasunak ere bide lagunak eskatzen dituelako, eta bide lagunez hitz egiten ari garela, hitz zentroa ezin dut aipatu gabe utzi, eta Euskal Herriko Unibertsitatea beraiekin batera dugun akordio eta aliantza estrategikoari esker ere hemen gaudelako, eta asko eman digulako bide honi ere sendotasunez heltzeko. Eta sendotasunari buruz ari garela ere, nolabait egiten dugun ekarpen zientifiko-teknologikoan, hainbat datu ere eman beharrean nago. 20 urteko gehiagoko esperientzia eta jakintzak ekarri gaituelako eta metaketak ekarri gaituelako ona, ezta? Eta esan bezala, gure lantaldearen 40% doktorea da momentu honetan,
108 argitalpen zientifiko baino gehiago baditugu eskuartean, momentu honetan 7 funtsezko ikerketa proiektu martxan, 23 ikerketa aplikatuko proiektu, neurrira enpresetara egiten ditugun 77 soluzio eta 100 baino gehiago momentu honetan. Eta apostua handi hori zertarako. Batez ere, NLP teknologiak eta garatzen dugun ezagutza eta soluzio horiek enpresetara eta industriara bizkor eramateko. Askotan esaten da, Gipuzkoan oso fabrikatzaile ona garela, baina saltzaile txarrak, eta niri iruditzen zait, eta horreko batean Oreiren aurkezpenean esaten nuen, adimen artifizialarekin pixka kontrakoa pasatzen ari dela, asko hitz egiten dugula, eta teknologia inoiz baino helduago dagoela, baina enpresetara ez dela iristen. Eta uste dute, fabrikatzailearen filosofia hori ere adimen artifizialera eraman behar dugula. Eta segurazki gutxiago hitz egin eta gehiago egin, Gipuzkoarrek bezala. Eta pasako naiz nolabait industriara eta enpresetara zer eskaintzen ari garen edo ze soluzio eta ze ikerlerro ditugun martxan momentu honetan. Eta nagusia edo nolabait transversala hizkuntza eredu neuronalena da. Ordu ze gorka Orbizu joan den astean Marseilan Lerreken egindako aurkezpenean. Eta hizkuntza eredu neuronalak Itziarrek ongi azaldu duen bezala nolabait hizkuntzen ezagutza generikoa xehetasun guztiekin modelizatzeko gai diren ereduak dira. Eta honek iraultza handia ekarri du paradigma aldaketa handi bat. Ondoren, aukera dugulako datu entrenamentu gutxirekin gainerako atazetan oso emaitza honak lortzeko. Eta honek ekarri du aldaketa eta disrupzio handi bat hizkuntzaren prozesamendu automatikoan. Eta alor honetan ikertzea funtsezkoa da, eta hor jarri dizuet adibide bat, Bikontek eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera aurten amaitu dugun DeepTest proiektuarena. Euskararako eta baita ere gaztelaniarako hizkuntza eredu neuronal propioak sortzeko proiektu bat eraman dugulako aurrera eta horiek ere ebaluatzeko sistemak. Sortza bezain inportantea delako sistema horiek ere zenolako emaitzak, kalitate emaitzak dituzten ebaluatzea. Ikerlerro honetatik abiatzen dira beste hainbat soluzio eta horietako da elkarrizketa laguntzaileak. Elkarrizketa laguntzaileak edo chatbotak edo asistente inteligenteak. Eta 3 adibide jarriko dizkizuet alde batetik Ulmarekin ari garelako lanean, bere negozio prozesuak hobetzeko, ahots bidez bere negozioan gertatzen diren eremuetan eraginkortasuna areagotzeko, ibil konsortzioaren barruan ere, ibilgailu elektrikoaren barruan laguntzaile adimendun bat ere txertatzeko lanean gabiltza, edo Donostia Kirolak barruan bere tramite administratiboak zehatzak, ikastoren inguruko informazioa, matrikulazioa eta QA sistema baten bidez aurrera eramateko. Adibide batzuk, elkarrizketa laguntzaileen eremuan egiten ari garen lanarekin lotuak. Informazioaren erauzketa eta berreskurapena da beste eremu bat, hau da, desegituratua dagoen informazio guzti hori sarean nola egituratu eta nola bihurtu ezagutza, nola bihurtu kudeaketa eraginkorrerako tresna bezala. Eta hor, 2 adibide arrakastatsu ditugu, batetik hitz zentroarekin ere COVID proiektua, COVID-aren inguruko artikuluen inguruko bilaketa eta galderen bidez bilatzeko aukera ematen duen sistema adimendun bat, eta beste proiektu bat, momentu honetan BBVA-rekin ari garelako lanean bere reputazio digitala neurtzeko plataforma bat garatzen. Horretarako, iritzien erauzketa eta sentimenduen analisia egiteko beharrezkoa da, eta horrelako enpresak badakizue beren reputazio digitalaren inguruan kezka handia dutela, eta momentu honetan BBVA-rekin ari gara lanean, bere komunikazio unitatean momentu oro jakin nahi duelako sareetan eta hedabide digitaletan zer esaten ari den. Itzulpen automatikoa, nola ez itzulpen automatiko neuronala gure
ikerlerro garrantzitsuetako bat, eta kasu arrakastatsuetako bada, Eluiarrek merkaturatzen eta garatzen duen elia, orain dela bi urte aurrera atera genuena, eta nolabait itzulpen plataforma aurreratu eta global bat izateko ambizioa duena eta daukana, eta orain egiten ditugun aurrerapen teknologiko guztiak aplikatzen ditugu Elian. Azkena, terminologiaren inguruko berarizko terminologia txertatzeko aurrerapenak egin ditugu, eta ja Elian erabilgarri daude. Baina Eliaz aparte, nolabait Espainiako gobernuarekin ere lanean gabiltza, Osakidetzarekin, hitzekin eta Eluiarrekin batera, edo Lingua Serve bezalako itzulpen enpresak, Espainiako itzulpen enpresa handiena da, gure zerbitzuak ere erabiltzen dituzte. Hizketaren ezagutza ere bada beste eremu bat, eta hemen beste plataforma bat aurrera atera genuen orain dela justu pandemia aurretik, Aditu, azpititulatzeko eta transkribatzeko aukera ematen duen sistema bada, denok ezagutuko duzue, baina gure plataformez gain, Goiena, Hamaika Telebista, eta ikusentzunezko hainbat enpresentzat ere hizketa ezagutzaileak berariaz garatzen eta lantzen ari gara momentu honetan. Hor dituzte bi proiektu, bat Goienarekin duguna, eta gero Eraldabide proiektua, mugatzaindiko proiektu bada, Berria, Kanal Aldude, Antxeta eta Hamaika Telebistarekin garatzen ari garen. Eta hizketaren sintesian, eredu neuronalak erabiliz, ahots personalizatuak sortzeko sistemak ere sortzeko gai gara momentu honetan, eta hor daukazue Naiz Irratiarekin, Goienarekin ere beraien kazetarien ahotsekin, lokuzio ordu batzuekin beraien ahotsak sortzeko gai izan gara momentu honetan, eta laster ere ongo dira entzungai beraien webgunean, baina hor daukazue Bots proiektua ere bai, Okzitanoarentzat, Langedokeko eta Gaskoierako aldaerentzat, ahots personalizatu, ahots sintetitzaile bat ere sortu genuelako iaz. Baina guztia, industriara bai, eta eskala jauzi bat egite bai, baina nolakotasun batekin, ez? Eta nolabait aspalditik ekartzen gaituen balio sozial eta etiko batzuk beti aurretik jarriz, ez? Eta baliabide urriko hizkuntzen garapena eta berrikuntza soziala gure muinean dauden proiektuak dira, eta batzuk aipatuko dizkizuet, Emakunderekin momentu honetan emakumeen presentziaren neurketa edabide digitaletan nolakoa den neurtzeko sistema bat, plataforma bat garatzen ari gara, ikusteko bere presentzia zenbatekoa den, egunero monitorizatuz. Udaliztek ere proiektua jarri genuen martxan Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Orioko Udalarekin batera, transkripzio eta itzulpen automatiko sistemak euskararen garapenerako interbentzio esparru berriak sortzeko zuten ahalmena baliatzeko. Lenguatek proiektua, Itziar Aldabe egontzan nirekin proiektu horretan, Okzitanoaren eta Aragoiaren garapen teknologikoa bultzatzeko proiektu bat izan da, euskararen ezagutzatik abiatuta. Eraldabide proiektua euskarazko edabideetan NLP teknologiak nola baliatu. Mycroft.eus gero Igor Leturiak aurkeztuko duen proiektua euskarazko lehen bozgoragailu adimenduna, edo Midgen proiektua genero alborapena, itzulpen automatikoan lehen olatzek komentatu Eliak akats batzuk egiten dituela, bai laster uste dugu akats horiek murrizteko moduan egongo garela, eta Colin kongresuan artikulu bat bidali dugu alor honekin lotuta. Eta bukatzeko, garatzen ditugun baliabideak ere komunitate zientifikoaren eskura jarriz. Bai, GitHuben dituzue, gure hizkuntza azken hilabetetan garatu ditugun hizkuntza eredu neuronalak, horiek ebolatzeko sistemak, software programazioak eta baita ere korpusak. Egiten dugun hori ere, inguruan dugun
komunitate zientifikoaren eskura jartzea delako gure beste helburutako bat. Eta honekin amaitzen dut. Eskerrik asko. Bueno, kaixo guztioi, lehendabizi eskerrak eman nahi nizkizueke antolatzailei gonbidapen hau luzatzeagatik, eta ni Oiana Ota egin naiz, Bikonteken lan egiten dut, Bikontek da BRTA barruan dagoen zentru teknologiko bat, eta Bikontek izena pare bat aldiz atera da, baina ni beste eremu batetik nator, eta orduan beste sektore batetik nola adimen artifiziala erabiltzen dugun esplikatzen saiatu egingo naiz, bale? Nik garraio sistema inteligenteekin edo adimenduekin lanean nabil, eta burura etortzen zaigun lehendabiziko gauza hor ikusten duzutena da, ez? Kotxe adimendua edo kotxe autonomoa edo dena delakoa. Baina garraio sistema adimenduen lanean egitea ez da bakarrik kotxeak edo ibilgailuetan adimena sartzea. Baizik eta ibilgailu hauek infrastruktura batetik joan behar dute, abiatu behar dute, eta infrastruktura horiek ere adimenduak izan behar dute. Eta orduan, gure lana izaten da, sentsorizatu eta sentsore horiek ematen dizkiguten informazioa nolabait ulertzea eta informazio hori azpiegitura horiek kudeatzen dituztenei luzatzea, ez? Gehien bat, guk pertzepzioarekin lan egiten dugu, ez? Olako ingurunea ulertzeko, azkenean pertzepziotik ulertu behar dezu, ez? Gai izan behatzea, gure buruinak egiten duen bezala, ez? Ikusten erakustea makine bat, eta hori ez da bat ere erreza. Bigarren arloa zer da? Bigarren arloa lehenengoa bezala da, baina ibilgailuen barruan olako sentsoreak eta olako algoritmoak sartzea izango litzateke, ez? Orduan, gu ere hor lan eremu horretan egiten dugu, non pertzepzioan lan egiten dugu, algoritmoak garatzen ditugu, eta ez bakarrik hori, gero kotxetik nola eta zer nolako informazioa atera behar den ere hautatzen dugu, eta informazio hori gero beste kotxei bidaltzen diegu, edo azpiegituerei mugikortasun sistema orokor bat egiteko. Horren barruan, eta atzean dagoen beste pilar bat, eta ikusten ez dena da, datuak, ez? Datuak eta datuekin datu horiek nola landu, ez? Base datuak lantzen badakigu, baina gure datuak imaginak dira, imaginak, odei puntuak, gauzak ez direnak errezak, eta azkenean egin behar duguna da, lanketa hori egiteko ikusmenean agertzen den informazio hori nolabait ondo jarri, baina datu base berrietan o berriak landu, ez? Eta hemen bai semantikoki eta bai ontologiak landuta egiten dugu, ze azkenean deskripzio bat eman behar dugu, ingurune horretan gertatzen ari denaren deskripzio bat. Eta azkenean informazio guztia daukagula, zer egin dezakegu, makroskopikoki garraio sistema orokorren plataformak edo kudeak eta makroskopiko bat egitea. Beraz, hori jakinda, azkenean, arlo guzti horietan adimen artifiziala lantzen dugu. Eta adimen artifizial hori, oso ondo entzun dugu gaur goizean, ez dela bakarrik algoritmoetan lan egitea edo sare neuronaletan. Baizik eta kate osoan lan egiten dugu. Ze azkenean guk gure ekarpenak enpresi ematen dizkiegu. Orduan, gure lana ez da bakarrik algoritmo oso onak egitea, baizik eta
oso ondo jakin nola datuak kudeatu, nola algoritmoak entrenatu, nola algoritmo horiek validatu, nola algoritmo horiek hardware espezifiko batean sartzea eta nore guzti hori validatu sistema osoak gune dugun bezala funtzionatu ahal izateko. Orduan, alorretatik bat aukeratu dut pixkat erakusteko zertan ari geran, ez? Eta aukeratu dudana, obioena da, gidapen autonomoa, ze beti, edo gure buruan daukaguna, edo marketingak saltzen diguna da, kotxe autonomoa gure errepideetan dagoela, ez? Hori, estatu batuetako marketingak esaten digu, gure lanean esan dezaket hori ez dela horrela eta hurrengo 20 urtetan zaila izango dela kotxe guztiz autonomoak izatea. Zergatik ze, kotxe autonomoak ez dira, edo ez da autonomoa eta autonomoa da baizik eta maila desberdinak daude. Kotxe autonomo garatu ahal izateko mailak definitu ditugu, ez da zerotik batera jutea. Ezerrez eukitzeatik, lehendabizi laguntza bat eukitzea, non zure sistemak laguntza, nolabaiteko laguntza esaten dizu, baina gidaria responsablea da. Hirugarren mailatik aurrera kotxea responsablea izan daiteke, baina responsablea izango da bakarrik alor espezifiko batzutan. Oso mugatuta dauden funtzionalitate batzutan. Funtzionalitatetik ateratzen baldin bada, gidariak berriro hartu behar du. Bai? Eta horretan, gu hor bai gaudela lanean. Ze ez duguna nahi da Teslen istripuetan bezala, ez? Non Teslak ikusten du bere sistema ez duela funtzionatzen, gidariari pasatzen dio kontrola, eta gidaria ezustekoan harrapatzen du. Edo ezustekoan harrapatu dezake. Eta orduan ze gertatzen da, gidari horrek ezin dula nolabait erreakzionatu, eta istripua gertatzen da, eta gertatzen da. Beraz, nor da responsablea? Hori ikusi behar da. Orduan, gu zertan ari gehan lanean? Ari geha pertzepzio sistema orokorrean. Eta zer esan nahi du orokorra? Orokorra esan nahi du, kanpoko pertzepzioa oso garrantzitsua da, eta ez bakarrik pertzepzio sistema normala kamarak ematen dizkiguna, non errailak, kurbatura, zuloak, edo ze behikulo ditugun, edo oinezkoak ikusten ditugun, edo oinezkoen intentzio hori, ez da bakarrik oinezkoak ikustea baizik, eta oinezkoek ez urdura hartu, eta esan oinezko errepideak gurutzatuko du, bai edo ez. Ez bakarrik sistema edo kamarekin lan egitea, baizik eta kamarak eta beste sistema, irudeko sistemak erabiltzea, hau da, liderrak. Liderrak ematen dizkigute. Liderrak ematen dizkigute odei puntuz osatutako odei bat, eta horretan ere pertzepzioa garatu behar dugu. Ez dela bat ere erreza, zeia ez da koloreak edo gure burmuinak erabiltzen duen pertzepzio sistema berdina. Bi horiek garatuta, ze egin dezakegu? Olako sistemak egin, lau kamara jarrita, irude mundua berregin eta maniobrak ikusten nola gertatzen diren, edo aldez aurretik jakitea kotxe batek zer egingo duen arriskua kalkulatzeko. Baina ez da bakarrik kanpoko pertzepzioa. Esan dugu, pertzepzio sistema orokorrean ari gerela. Beraz, ez da bakarrik jakitea kanpoan ze gertatzen ari den, baizik eta barruan gidari hori nola dagoen. Eta gidaria nola dagoen jakiteko, kanporaka, zu erraia batean baldin mazauden edo ez jakiteko, bakarrik markak ikusi behar dituzu, zure kotxea kokatu eta bakizu nun zauden. Baina gidari bat nekatuta dagoen edo atentzia daukan jakiteko, ez daukagu gauza zuzen bat neurtzerik. Orduan, zer egiten dugu? Neurtzen ditugu, neurtu ditzazkegun gauzak eta horiek erabilita modeloak egiten ditugu. Eta zer neurtu dezakegu? Neurtu dezakegu nora begiratzen ari den, edo zenolako edo hizketan ari den, edo zenolako mugimenduak egiten ditun, edo objektu bat erabiltzen ari den, edo nola parpadeatzen duen, edo
zenolako luzapena dauzkan begiaren ixterak edo irekierak, eta horrekin modeloak erabiltzen ditugu. Zertarako, jakiteko gidari hori gidatzeko prest dagon edo ez. Eta azkenik ere, esan nahi dut, azkenean guk gauza hauek edo sistema hauek enpresei saltzen dizkiegu. Egia da, Euskal Herritik multinazional bateri olako gauzak saltzea ez dela bateri erraza. Ez da bateri erraza. Guk ez dugu euskara lantzen, baina bai Euskal Herritik egindako teknologia mundura zabaldu. Eta ez da bateri erraza. Eta nola lortu daukagun posizioa Europan eta munduan? Guk egiten ditugun algoritmo horiek ulertagarriak izan daitezen eta gardenak izaten lagundu. Eta horretarako ze garatu ditugu? Erraminta pila bat, esate baterako datuak edo erabiltzen ditugun datuak ez big data batekin lan egiteko, baizik eta good data batekin lan egin ahal izateko. Ze gertatzen da, entzun dugu, pila bat datu behar direla, egia da. Kotxe baten sistema autonomo bat egiteko, Mercedesek azkeneko kaleratu duen azkeneko sistema bakarrik balidatzeko, ez entrenatzeko, balidatzeko bakarrik 150 milioi ordaindu ditu datuak anotatutak izateko. Bakarrik balidatzeko, ez dut galdetu nahi zenbat gastatu duen entrenatzeko. Orduan, zertan edo zer daukagu, guk garatu dugu Proven izeneko plataforma bat, non label edo anotazio automatikoagoa izan dadin. Eta ez bakarrik automatikoagoa, ez bakarrik datua izateagatik anotatzeko, baizik eta egiten dugun base datua nolabait karakterizatu eta orekatua egon dadin lan egin, ez? Zertan egin dugu lan asko? Ingurunea deskribatzeko metadatu lenguaje batean. Zertarako? Erlazio espazio-temporalak deskribatzen ahal izateko. Eta deskribapen hori egiten baldin badugu, munduan gertatzen diren eszenario horiek deskribatu ditzazkegu, eta deskribapen hori simuladore batean sartu dezakegu datu horiek edo egoera horiek multiplikatu ahal izateko. Gero zertan edo zer egiten dugu ere, sistema edo datu sintetiko hoien garapenan nolabait zehaztu edo balidatu garatzen ditugun datu sintetikoak, ditugun datu errealak nolabait gehitu egingo dula. Olatzek kontatzen zuen, azkenean guk datu errealak erabiltzen badin ditugu, hauek sesgatuta egon daitezkela, ze beti pertsona txuriak izan ditzazkegulako, eta orduan, peatoi bat baldin badago, edo oinezko bat baldin badator, eta beltza baldin bada, eta gure sistema bakarrik txuriekin entrenatuta baldin badago, gaizki, ez? Orduan, zertarako erabiltzen dugu, gutxienez balidatzeko erabiltzen dugun datu kopurua, orekatuta dagoela eta gure sistema aldez aurretik edozein eratako egoerei aurre egingo diela. Datuak prestatzeko ere saiatzen gea olako oreka maila eta prestaketa orekatua izan dadin. Eta azkenik ez bakarrik hori, baizik eta MLflow oinarrituta egiten ditugun algoritmoak trazabilidade oso izan dezaten. Orduan guk norbaiti algoritmo bat pasatzen baldin badiegu, beraiek aldez aurretik jakin dezatela nola funtzionatuko duen eta trazabilidade guzti hori izan dezan. Eta azkenik, guri asko kostatu zaigun
sistema edo gidariaren karakterizazioarentzako datu pila bat landu ditugu eta datu horiek normalean ez daude irekita. Orduan, zer egin dugu, guk sortu dugun base datua, irekia jarri ez bakarrik datu basea, baizik eta behar diren erramientak beste ikertzaileei ere lagundu ahal izateko. Eta, bueno, eskerrik asko. Lehenik mil esker hemen izanik, ohore handi bat da. Nera nahi hor dut gainera, unibertsitateko erakasle baita. Eta nik pixka bat zuen adimen, gizakien adimena lanaraziko dut gaur. Zeren iparaldeko euskara erabiliko dut. Diapositibetan inglesez irakurri beharko duzute. Eta gainera nola lehen aldia den euskaraz presentatzen dudala Sofian egiten duguna, ez nahi zuzena izanen. Eta azkenean, adimen artifizialak teknika bat da, baina teknikak zuzentasuna ekarri nahi du, entzun dugun bezala. Eta uste dut oso muntza esplikatu duela hoianak nola aplikatzen alden hori autoen inguruan. Nik argunt beste ingurumen batetan presentatuko dizuet zer egiten dugun, eta biologialaria izanik ez naiz alde teknikoetan sartuko, baina asko apreziatu dana da arras ber filosofia dugula zure konpainian eta gure konpainian, eta datuen kalitateak asko kontatzen duela, eta uste dut hori dela gauza bat munduak geroz eta gehiago ulertzen duena. Hangu osasun arloan gira, eta sortu dugu arlo berezi bat, orain 2011an, deitu duguna Data Driven Medicine, ez DMD, bai da DDM, eta nahi du erran, nahi barin baduzu, pentsatzen dugula, mugituko dela geroz eta gehiago medikuntza hipozietatik, nola esan dezake guri euskaraz? Hipozietatik detara. Eta sekulan ere ez medikua erremplazatuz, ordezkatuz. Ideia da, simplifikatu datoak, teknika pixka bat kendu, baztertu, medikua zentroan ezartzeko eta berriz ere, adimen, gizakiaren adimenea zentroan ezartzeko, sentimenak ezartzeko. Beste konzeptu oso garrantzitsu bat guk aipatzen dugu demokraziaz. Eta guretzat demokrazia da diversitatea. Eta lehen ere entzun dugu, ze garrantzitsua zen, datuen aldetik, bali imaginuen mundu inteligente bat sortu, datuen diversitatea. Oartu zirezten bezala, seguraski izan dira industria asko, nun ez eta adimen artifizialak, baina batez ere internetek eta cloudek aldatu duten gaur egungo industriak. Eta erran ezake maleruski, behar munduan diren eretzat bi industria importanteenetan, jakintza, hezkuntza, eta batez ere medikuntza, ez gira oraindik hortan. Ez dugu oraindik lortu medikuntzan, eta gure osasunean datuen untsa erabiltzera, klaudaekin, geroko nahi baduzu mundua sortzeko, eta segurri zaiteko gaurko pazienten datuak, biharko pazienteentzat erabiliak direla, hobeki diagnostikatzeko eta hobeki tratatzeko biharko pazienteak. Eta Sofia horren historia da. Eta Sofiak greziarrez nahi du erran wisdom, nahi baita jakidura edo susentasuna, eta orduan hori zen gure filosofia. Jasan, nola erraiten da, sustainability, jasantasun bat sortzera osasun arloan.
ados? Beraz, gaur egun, interesanta dena da, ez bakarrik autoetan, baina osasun mailan, ospitaletan, produzitzen ditugu gerozta datu interesgarriagoak. Hala nola, azken 20 urte hauetan batez ere, genomikako datuak. Eta orain, COVID-en esker, denek badakizute zer den mutazio bat, baina lehen ez ginakian, ados? Ni ikerlari izanik, biologialari izanik, nire mundua izan da orain azken 25 urtentzat. Baina jakin ezazue, nahi baduzute, gure eritasunak, nahi baita minbiziak, edo hereditarioak ADN handira. Eta edo baditugu sortzez, edo ADN-ak kaneintu mutazioak gure bizian, eta horrek du minbiziak gero garazaraziko. Naiz eta nahi baduzute datoiek gaur oso potenteak diren, eta erabilia diren, produzitua diren ospitaletan, pena bada jakitera datoien susentzeko oso zaila dela. Zena tresna ezberdinak erabilia dira, kimika ezberdina erabilia da, hasten girelarik nahi baduzute ADN-a preparatzen, ADN-aren kalitatea, kantitatea oso ezberdina da, eta horren datuen estandardizatzera gauza oso zaila da. Eta horren hor du adimen artifizialak bere lana egiten al. Deep learning, machine learning edo statistical inference, azken finean, teknika niretzat berdin zait. Nahi dudana da, dato susenak ukaitera. Eta tekniken arabera eta datoen arabera teknika ezberdinak behar dira erabili. Baina bigarren gauza da, ez bakarrik eta datoak estandardizatzera eta susentzera, baina gero, nahi baduzute, datoen arteko mugak austera. Piskat, iparralde eta hegoaldearen artean lortu dugun bezala. Mugen austera, zendaz, mugak hautsiz, ospitalak ezarriz sare batetan, gehiago dato, gehiago diversitifitate eta oraindik ere gaitasun gehiago adimen artifizialen inguruan. Eta guk ez dugu adimen artifizialaz mintzatzen gure enpresan. Beti aipatzen dugu adimen kolektiboaz. Zeren azkenean adimen artifiziala da teknika bat eta zer ezartzen dugu kodean gure jakintza, gure esperientzia eta hori da adimen kolektibo bat. Ez eta behar daera, nahi baduzu muga horiek moztu ospitalen artean, baina ere deita modalitatean artean. Eta hori gauza oso garrantzitsu bat da, adibidez, minbizian, gaur egun, jakinik eta zer diren pertsonen mutazioak eta gero imaien esker segituz pazienteen bizia nola zeta erantzuten duten tratamendueri, alda sortu jakintza bat helduden pazienten hobeki diagnostikatzeko eta tratatzeko. Hori oso zaila da egitera, eta guk hori egiteko 2011an hasi dugu ideia batekin, 2004an ezarri dugu merkatuan plataforma bat, Sofia DDM, eta gaur egun aski argonaiz erraiteko gure plataforma dela munduan osasunan erabiliena eta edatuena. Eta erabilia da 70 herritan, 800 ospital, nun eta ere Donostikoa, baina ere UCSF edo Guatemalako ospital batzuetan, dato oso sofistikatzu batzuentzat, baina garrantzitsuentzat. Esplikatzeko pixka bat nola funtzionatzen duen, guk dugu sistema dezentralizatu bat. Janai baita laguntzen ditugu ospitalak datuan kudeatzeko eta produzitzeko lokalki, eta ere haien jakintza gara dezaten teknika eta zientzia evoluatzen baita biziki fite gure arloan. Datuak produzitzen dituzte lokalki, sartzen dituzte gure plataforman, guk kalkulatzen ditugu algoritmoekin, horren esker laguntzen diegu datoen bisualizatzen, emizi signalea atxemaiten, ez dizkizut erakutsiko gure datuak, askoz ere oianak erakutsi dituen baino komplexoagoak dira. Eta gero, datuak nahi baduzute susendu eta gero, bisualitatuz mutazioak, aldira ere tratamenduak adaptatu edo jakin nola pazienterrek evoluzionatuko duen. Gu ere enpresaren historian hasi gira genomarekin baginakielako horrek sistema isten zuela. Eta oso importanta da big data munduan sistema istera momentu batez. Ez baduzu sistema isten, gerozta datu gehiago behar duzu. Eta jadanik minbiziaren inguruan hainfite evoluatzen den jakintza eta eritasun bizi bat da, euskaraz oso untsa egiten da, minbizia, orduro evoluatzen da, datu kantitatea importanta da, baina ez dira sobera datu ukan behar ere. Hortarako, gero joan gira beste datu modalitate batzuetara, gaur egun erabilia direna, nun ere radiomika, janai baita imaietatik, gutxi gora bera, 1000 datu
ateratzen ditugu eta datu horren arabera gero jakiten aldugu behar ba urrengo pazienteak nora erantzungo duen tratamendu berezi bati. Zer gaitik importanta da. Eta erakutsiko dizuet bakarrik kanzeraren inguruan gaur egungo jakintza. Duela azken urteetan, duela 50 urte, nahi bauzte, hor ikusten alduzute puntua eta fletxa, eta nola evoluatu den gure gaitasuna minbiziaz sofritzen duten pazienten hobeki tratatzeko. Hor ikusten duzutena da, minbizitik diagnostikatua balin bada paziente bat, zer den bere porzentaia xantza bizitzeko oraindik 5 urte. Ados? Eta ikusten duzute, zuen ezkerraldean nahi bauzute puntuarekin nunginen 70 markadan eta nungiren orain. Joan, gaur egun izigarrizko aintzinapenak egin ditugu, adibidez, prostat kanzera dutenentzat, minbizia dutenentzat, gaur jendeak ez dira gehiago hiltzen, hortaz. Horrekin bizitzen dira. Tiroidarentzat edo melomanarentzat berdin. Baina beste minbizi batzuentzat, eta maleruski minbizi horiek oso zabaldua dira, adibidez biriken minbiziarentzat ez gira oino hortan. Eta hortarako, eguneko datuak kolektatzera eta erabiltzera oso garrantzitsua da, ulertzeko ze mekanismo behar den unkitu eta nolaz mekanismo horien unkituz, nola beste pazienteak hobeki tratatzen alko dira. Erakusteko dato dimensione bat bakarrik. Errandudan bezala, genomikak esplikatzen du zer den minbiziaren origena. Joan hemen, badituzute mutazio batzu berezia direna, biriken minbiziaren zat oso garrantzitsua, baina ikusten alduzuten bezala batzu oso agarroa dira. Torduan, nahi baduzute, zakit entzuna duzuten hortaz, baina pixka bat autoeri erreferentzia egiteko, lehen konponduko ginuen auto bat Nissan edo Renault edo Peugeot zelako, ados? Ebe, dato horien esker, orain ulertzen aldugu zer den ez martxatzen autoaren barnean. Eta horrek diferentzia handia egiten du. Baina noski nola oso komplexua den eta kasu hainitz badiren, oso zaila da ospital batek jakintza orokor bat sor dezan. Eta hortarako oso garrantzitsua da, izan dadin cloud platform nahi baduzu ekintzali bat, zeinek eta datoiek biltzen dituen, eta noski datuak errespetatuz, jakintza hori sortzen duen egunez egun. Ez eta bakarrik dato genomikoak importanteak dira, baina badira datuak denetan. Ados? Horran, lehen diagnostikotik, bigarrenera, tratamendura, eta oso gauza komplexoa da, eta gainera, jakin behar dena da, berdenbora minbiziak evoluatzen duela, zentxeatzen du, pixka bat bakteria bat bezala antibiotikoekin, erremedioaren kontra borrokatzera eta estokastikoki bere bidea atxemaitera. Horran, datoiek hor dira, hori gauza ona da, baina behar dira errekuperatu, behar dira standardizatu, behar dira bildu, behar dira susendu eta behar da diversitate handia. Eta zer gaitik, zendaz lehen osontxa erakutsi duzu olatz, barkatu, estatu batuetan, behar ba, urte batzuz, lan asko egin dituzte armada erabiliz, nola egiten da, etxemplu bezala, baina, maleruski hor, diversitate gutxi bazen. Eta diversitate gutxiren gatik, gaur egun medikuntzan oraindik eta gira estatistikal erabatetan. Eta behar gira mugitu individual erabatetan. Eta individual era horretara mugitzeko, bakarrik sare orokor, sare global batekin egin dezakegu, zenaz diversitatea denetan da. Guk hori egiteko, plataforma bat garatu dugu 2011-tik 2014era, gero bezarri dugu merkatuan 2014, errandudan bezala Google, IBM ez du horrek lortu guk lortu duguna, konektatu ditugu askoz ospital gehiago neurek egina ezinik guk egin lahal izan dugu, zer gaitik, gure algoritmoen susentasunaren gatik eta datuak pribazioa edo pribatzitatea untxa respetatu baitugu. Baina noski, jaitenuen bezala gauza hori beti evoluatzen ari da. Eta maite dut hartzera imai hori, inglesez egin ginen flywheel effect, euskaraz behar ba genezake elur pilota baten efektua.
Gehiago dato, gehiago dibertsifitate, geroz eta adimen kolektibo hobea sortzen dugu, geroz eta gehiago aldugu adimen kolektibo hori banatu erabiltzen duten guzieri, eta haiek ere interakzioatzen dutelarik datoekin, geroz eta gehiago aldugu ere ikasi. Eta horren esker, geroz eta hobeki aldugu egin. Osasun arlean oso zaila da ere, ez bakarrik automobilan, zendaz da industria bat oso kontserbatzailea, baina eskerrak zientzia evoluatzen baita fite, beharra senditzen da. Guk behar dugu 2 astero plataforma evoluarazi, gure algoritmoak 2 astero evoluatzen dira, eta denboran behar dugu segurtatu ez direla gibelaratzen. Ordan ez da gauza erretxa izan. Jandudan bezala, beraz, gaur egun 70 herrialdetan da gure plataforma erabilia hilabetero, kasik 8 ospital, 1 milioi bat baino gehiago pazientek benefiziatu dute gure plataformaz, orain konpainia publiko bat gira, Nasdaqen, eta badugu 500 langile, hala eta nola baditugu langile batzu 70 bat orain bidartan, eta niretzat hemen izaitera ere motivazio batzen esplikatzeko ez girela biziki urrun, behar ditugula data zientifikoak, behar ditugula ingenieroak, badugu edifizio oso eder bat, nun baditugun 200 lanpostu, baditugu algin ituzke 200 lanpostu sortu, orduan Simun ere gero geldituko da, ez dudatu gure genean ikustera eta aplikatzera. Maleruzki edifizioa ez da orainik bukatua, baina begikliska hau usteot eski polita dela, nahin dizuen erakutsi nungiren Suizan, eta imaia gisala ere, importanta da egiten duzutena, ez du nahi barin baduzu egan ez dela garrantzitsua, nik askotan nola ditzen dira, bakarrik ibiliko diren autoak erabiltzen ditut, etxemplu bezala diversitatearen garrantzitsua erakusteko eta simplifikatzeko, baina hala ere egan bezala. Pentsatzen dut gure indarra, gure inteligentzia, osasunan ezartzera behar da pixka bat eta gure autoen ezagutzen ezartzera baino garrantzitsuago dela. Eta pixka triste dena da, gaur egun badakigu gehiago autoetaz osasunaz baino. Berriz ere, ez dut erraiten dela garrantzitsua, eta uste dut beharko gidea konektatu, zenaz beharra baditugu gure artean egiteko gauzak ere, baina begikliska hori aski polita da ikusterala. Guk hartu dugu Nissan Internationalen bulegoa, hor ziren Nissanen zuzendariak, eta orain gure bulegoa bilakatu da. Oso garrantzitsua da, eta Josuk hori errandu izaitera ekintzaile. Zenaz erretxa da, mintzatzera, baina azkenean ekintzaile izanik diferentzia bat eginez hola dugu mundu aldatzen. Eta ekintzaile izaiteko ez bada merkaturik oso zaila da. Triste da, baina hala da. Orduan, txantzaz, gure arloan merkatu handi bat da, guretzat enpresa bezala bakarrik jadanik badugu 35.000 milioieko merkatu bat, eta ez gira bakarra merkatu horretan sinestera, enpresa handi batzuekin lan egiten dugu, ala nola G-Healthcare mundu hori sortzeko. Azken finean guk egiten duguna aski simplea da, dira datoak erabili, gaur egun, munduan zehar, gaur egungo pazienteen laguntzeko, baina segurtatuz dato eta adimen kolektibo horrek urrengo belaunaldiko pazienteen hobeki laguntzeko gaitasunak garatuko dituela. Gure estrategia oso simplea da, baditugu 6 pilar, badira 3 non nahi nuen pixka bat denbora pasa. Bat da sarearen taia, eta pentsatzen dut zuen iniziatibetan Euskaren aldean eta hori oso garrantzitsua dela. Sare handiago eta konexio gehiago. 500 pertsona izanik badira 125.000 konexio. Horran 3 milioi Euskaldun izanik, ez dakitzen bat badiren. Berba zuen sarean, segurik ere, nahi duzute gerozta gehiago ireki, sarearen taiak kondizionatzen du asko diversitatea eta adimen kolektiboa. Bigarrena da erabilketa eta erabilketan diversifikazioa, eta hirugarrena aplikazioak. Guk adibidez, minbizian baditugu 40 bat aplikazio, eta aplikazio diversoak ukaitera oso garrantzitsua da. Bukatzeko nahi nuke erran, gure lema dela demokratizatzera datuen inguruko medikuntza elgarrekin, eta nik erran bezala, espero dut
EHUko unibertsitateko ikasle gehiago ere etorriko direla Sofia Geneticsera, iparraldera, gurekin lan egin dezaten esperientzia eta nola erran, mundu aldatzeko bisio horretan. Mila esker. Bueno, gu bi gea, ezta? Azkenean Olatzek aurre hasiera baten esan du, ezta? Nola nire espezialitatea zela aplikatzea. Zergatik aplikatzea? Berez? Tranquil. Bale. Bi izatea, bai. Ondo, bale. Olatzek esan du hasiera baten, ezta? Azkenean aplikatzearen garrantzia. Zergatik garrantzia? Garrantzizkoa berez ikasten duzulako. Ondo dago ikerkuntza mailan ibiltzea, baino berez pausu handienak ematen dira, gero ikusten dienean emaitzak, eta hor hobekuntza bidea agertzen da. Ospitaletan ziurrenik martxan jartzen direnean gauzak, hobekuntzak hor agerian daudela, ezta. Xabier Jaurlaritzan lan egiten du, eta nik informatikan. Orduan hori dela eta biok etorri gea, partekatzeko zeuekin historiotxo hori, ezta. Orduan nik paso emango diote Xabierri eta bera kontatu dezala zer behar zan, ezta. Bueno, Oskarrek hasieran aipatu duelez, gure helburua zen ikerketa munduan lan egindako aurreko urteetan gizarteratzea, ez? Eta gizarteari erreminta honek, euskararen inguruko erreminta honek saltzea, ez? Oskarrek behatoki teknologikoan lan egiten du egien, eta duela 2 urte hasi ginen poko bat egiten garatuta zegoen hizkuntzaren inguruko erremintak, ez? Eta hasi ginen itzulpenarekin. Gero aipatuko dugu ere sintesia eta transkripzioa nola daukagun momentu honetan, ez? Duela 2 urte hasi ginen, ikusi genuen horrek bazeukala kalitate bat eta ibilbide bat, eta martxan jarri genuen itzulpen neuronala, ez? Gure helburua zen, alde batetik herritarrei erreminta hau ematea, eta ez bakarrik Euskal Herriko hiritarrei, baizik eta mundu mailan bizi diran, ez dakite euskalduna diran edo nongoa diran, baina ikusten dugu, saiatu izan gara hasieratik neurtzea eta ikustea erabilera, zenbateko erabilera da, ze erabilera egiten den, eta nondik erabiltzen da, ez? Azken baten, neurketa horiek eginez, hobekuntzak ere esartzeko, ez? Adibide modura, lehenengoetariko hobekuntza izan zen, konturatu ginen, itzulpenak eskatzerakoan, askok eta askok hitz bakar bat edo hitz bik itzulpenaren eskaera egiten zutela, ez? Orduan, hori itzultzerako, emaitzak ez iran onak, azken baten kontestorik ez daukazulako, orduan aldatu genuen makina eta hitz bat edo bi eskatzen duenean itzulpen neuronalera joan beharrean hiztegietara doa, ez? Hori nola lortu genuen, ikusten, neurtzen, erabilera zein zen, ez? Orduan, hiritarrei zerbitzu bat emoteaz gain, erkideoko administrazio publikoan ere zerbitzua emoteko asmoa eta gogoa ere neukan, ez? Bageneukan, orduan hori API bat sortu genuen, API hori publikatuta daukagu eta erabilera kontrolatua dago, inorke olako erabileran arazorik sortu ez ditzan, baina itzulpen profesionalak, administrazioan lan egiten duten itzulpen profesionalik izango nuke guztiek, Jaurlaritza, Aldundi, udaletan eta baita Nafarroako gobernuan eta baita iparraldetik ere Mintzaira edolako organismo batek bere gure APIa erabiltzen du, ez? Eta kasu batzuetan erabili izan dugu ere zuzenean
itzulpenak egiteko. Beste adibide bat da, SAP erabiltzen dugu Jaurlaritzan ekonomiko-finanziero pakete bezala, eta SAPen itzulpena API honen bidez egin zen. Lehenengo robot batek ataratzen zituen testu guztiak, gero API honen bidez itzuli egin dira, eta gero pertsona batek atzetik kontestua hobetzeko eta itzulpen hori egiteko ziurrenik API hau ez genuen izango, edo itzultzaile neuronal ez genuen izango, 3 edo 4 aldiz garestiagoa izango zen, eta igual esan izango jasangarria olako dirutza bat gastatzea, ez? Azkenean hor jarri duguna da pixkatu lertxarren, itzulpena zer da guztiok dakigu, ezta? Testu batetik, beste testu batea pasatzea, itzulik gaur egun zer dauka abia puntu izan da euskara, gaztelerara itzultzea, frantsesera eta ingelesera. Transkripzioa, ahotsetik testura. Kasu honetan, euskago modeloak, landutak, euskara hutsean hitz egiten denean, gazteleraz, edo elebiduna. Geroz eta egoera gehiago daude, nun gizartean hitz egiten den bi hizkuntzatan, ezta? Tarteka, zaldi batzuk gazteleraz eta beste batzuk euskaraz. Eta gero ahots sintetikoak, Josuk aipatu du, Jaurlaritza baitu bi ahots. Bati jarri diogun Mikel, akite lehen esan dezuela, emakumea dala eta ez dala, gu baukagu bikotea. Mikel gazteleraz hitz egiten du, eta nereak euskaraz. Eta hori da pizkat kokatxarren, pasatu mesedez. Eta hori da berez ikusi daitekenak kalean, ez da, Xabier? Konta guzeuz. Bueno, azken baten ikuspegi bera da, azken baten motorra, hiru motor daude, sintesia, transkripzioa eta itzulpena, ordan, baina denak doaz toki berera, alde batetik itzuli izena jarri diogu gure marka bezala, itzultzaile neuronalera, hor ikusten duzue itzultzeaz gain, hor logotxo bi daude, bozgorailua eta mikrofonoa, eta orduan honetan ere grabatu ditzakezu, eta sintetizatu egiten du ahotsa, eta gero itzulire egin ditzakezu, eta kontrakoa gero hori ahots bioietean euskerazkoa zakiz egaitik, emakumea da, eta... Nerea jarri genuen, eta bat jarri. Asmoa daukago ere, aurten beste ahots batzuk ere grabatuko ditugu izateko, emakumea eta gizonezko euskeraz, emakumea eta gizoneko gazteleraz, eta baita ume ahots batzuk ere, lehiaketa publikoa atara dugu, eta ja esleituta dago, eta hori martxan jarriko dugu, ez? Hori da alde batetik, beste alde batetik APP-a ere badaukagu, eta ez dugu egiten kanbloka aipatu duen, bi astero behin bertsio berri bat atera, baina ez dakizen batero, 6 hilabetero edo bertsio berri bat ateratzen dugu, azkenengoan sartu duguna da argazki bat ateratzea APP-tik eta testua ustu egiten du, eta hori itzuli, ez? Eta hirugarren ikuspegia da, behan ikusten da barra hori, nabigatzaile bietan jarri ditugu, Firefoxen eta Chromen, eta hainbeste gauza egiten ditu, itzultzeaz gain, Wikipedia ere badoa, markadoreak egin, hartu testu batzuk, eraman zure poltsatxo txiki baten nune dauzkasun hor zure esaldiak, eta ikuspegi hori da gehiago helduta agian hezkuntzari. Egia da, lehen aipatzen nuen, neurtu egiten dugula erabilera, eta azken 15 egunetan erabilera erdira jaitsi da. Eta zergaitik, ikasleak porretan daudelako. Itzulik ere, praktikamente erdira jaitsi du erabilera. Orduan hor ikusten da, hezkuntza mailan, hezkuntza arloan, erabilaren erdia beraienak hezkuntza arlotik datorrela. Erdia, baino zenbatetan gelditu da, 100.000 eskakizun baino gehiago egiten dira egunero. Uste dut atzo izan ziala, 15.000 IP diferente. Bakizue teknikariok baukagula horre gozatzen dugula ez da, datuekin. Orduan, hori da, oporretan egon da, bale? Teknologian. Nik hitz egingo dut alde honetan, pixkat ulertzearren nora elamaten den proiektu bat ekoizpenera, bale? Ulertzeko eta kokatzeko. Egie,
da entitate bat sortu zuena Jaurlaritza orain dela 40 urte. Orain dela 40 urte zeskatzen zitzaion, soldatak nola kudeatu. Jakiteko bakoitzari ehunekotan zenbat zergak kendu bazizkion, gaur egun zeskatzen zaizkio, zeskatzen zaio. Zerbitzu digitalak kalitatezkoa izatea. Kasu honetan, adimen artifizialan gu berez ez daukagu ezagutza hori, baina informatika eta komunikazioko soluzioetan ezagutza handia daukagu. Orduan, hasi ginen handala 2 urte eta piku, probatzen teknologia bat, gero erosi genuen teknologia bat eta oinarrizko eredu batzuk, eta hoiei helduta, zein dugu azkenengo 2 urte hauetan, hobetu teknologia, kasu garai hartan izan zen Bikonteken teknologia hautatuta, eta guztiok ikasi dugu, eta hobetu, barkatu. Orduan, importantena, gure data centerretan ez zegoen txartela grafikorik orain dela 2 urte. Nola hasi ginen, hodeian jarrita, baina 3 hilabete pasata, ekarri genuen berriro Jaurlaritzaren infrastrukturatara. Hemen ikusiko duzuen guztia, Jaurlaritzaren infrastrukturatan dago. Hau ez dago hodeian, inork ez du muturra sartzen, hor zer idazten duzun, zer ez duzun idazten, guk daturik ez dugu gordetzen. Bakarrik, estatistika modura erabili daitezkenak. Zenbat hitz, zenbat esaldi, eta denborak guk kudeatzeko zerbitzua beto. Orduan, txartela grafikoak zertarako erabiltzen dira? Erabiltzen dira modeloak entrenatzeko eta geho zerbitzua eskaintzeko be. Orduan, datuarekiko hori izan da pizkat bidea. Zerbitzuarekiko, ni goratzen dut orain dela 2 urte eta piku, nola sailburu orde batei, ez dut esango zeini, baina erakutsi genion kontzeptu proba horren inguruan zenolako emaitzak zeuden. Eta izugarrizko aldea zegoen, momentu hartan zegoen arekiko. Ikuspegia guztiz diferente zalako, esan sintaktika eta semantikarekin helduta baizik eta matematikai helduta, txartela grafikoak horretan dabiltzate, beti kalkuluak egiten. Orduan, garai hortan nik esaten galdetu zuen, zenbat denbora behar dugu. Nik esan nion, ekainean geuden, ekainean, gaur ustaila batean. Nik esan nion, hau irailerako martxan. Ez zuen sinisten, eta azkenean, egin gizuna hori baita, azkenean ibili bizkor, eta faio baldin badago, bizkor faiatzea. Orduan, argi neukana zen, hau, erabilera handia izan da, behar genuela elastikoak izatea. Zer esan nahi du elastikoak? Kontxo, instalatzen dezu makina bat, baina bigarrengo egunean esan dezu, ostras, txikia gelditu da, jartzen dizkizuk kore gehiago, baina heltzen zara momentu batera nun, 2 makina, 3 makina, zer gertatzen da hortartean zerbitzua, gaizki prestatzen eskaintzen duzula. Orduan guk oinarrizko momentutik, egin genuen ikusi nola eskaintzen zian zerbitzuak Googleen. Googleek Kubernetes erabiltzen du. Kubernetes zer da, gauza kontenedoretan sartzeko teknologia. Orduan ez dezu hitz egiten makinen zerbitzarien inguruan, baizik eta kontenedore baten nun sartzen duzun aplikazioa, konfigurazioa, eta behar izan ezkeo 2 edo 3 edo 4, zuzenean klik batean egiten da. Orduan guk zer erabiltzen dugu, kontenedoreak hortako, eta OpenShift zer da, Red Hatek daukan soluzio bat izateko etxean kontenedoreak. Ez genuelako nahi, hodeian izatea. Hasiera batean izan genuen, baina behin txartela grafikoak izan da. Gure hasierako estrategia izan zen hodeira joatea zergaitik ez genekilako mundu honetan, Jaurlaritzaren mundutik eta egieren mundutik, CPU-ak erabiltzen genituen, baina GPU-ak ez. Eta ez genenkien erosi behar genuen bat edo hogei. Hogei erosi izan bagenu eta gero batekin nahikoa bazan, diru publikoa zautu egingo genuke, ez? Orduan, lehenango idea izan zen, Holandan jarri zen, Googleen, eta handik 3 hilabetetara ikusi genuen erabilera zein zen, guke ikasi genuen ere GPU-ei tekina ataratzen eta ekarri genuen gure infrastruktura, gure azpiegituretara. Bai, hori da, ulertzearren, zenolako txartela grafikoak dira, bakoitzak PVP-an dabile 8.000 edo 10.000 ingurutan, bale? Zenbat dauzkagu gaur egun 8 ekoizpenen erabiltzeko eta 2 garapenen. Eta gero, bukatzeko, ez da? Azkenean, Kubernetesen zer topatu dugu, Service App First ikuspegia. Zer zen nahi dut honetan? Sistema gaizki badijoa, sistema berak esaten dizu, gaizo nago. Eta orduan, Kubernetes egiten du, berrera biasi eta berrio martxan jarri. Orduan, hau da pizkat argazkia, ez da? Guztio jartzen dugu burmuina, modeloak trebatu egin behar dira.
berez modeloak nire ikuspegitik ez du ikasten, egiten du berez ikusitakoa gogoratu. Bai, guztiz diferentea ikastearena eta nik uste dut gizaki honen gaitasuna baita. Gero, sorturiko modeloa txertatzen dugu kontenedore baten, eta gero kontenedori horrek egiten duena da, zerbitzua eskaini web orrialden, garai hartan bakarrik geneukan mugikorra edo web orrialden, gaur egun estentzia daukagu. Eta hau da pizkat ikuspegia, bukatzeko erronkak, eta horren inguruan ingo dugu pizkat bizkor bakite denbora aldetik, baina ea minutu bakoitzeko egiten dugu. Venga, horrea. Azken baten hori lehen aipatu izan da, nik uste dut aurkezpen guztietan, datuaren garrantzia, eta datuak ez alo bruto sartzea, baizik behar dira, moldatu behar ditugu datu horiek, etiketatu behar dira, eta momentu honetan ari gara, beste lehiaketa publiko bat atara dugu, esleitu berri da, datuaren bulegoa deitu diogu, baina ez da datuaren bulegoa da, hizkuntz teknologien datuaren bulegoa, hori da, Oskarrek igual gehiago sakonduko du, eta bigarrena da, datu horiek ere anonimizatuta egon behar direla, eta esparru bi horietan ari gara unenetan. Azkenean hitz egiten da askotan datuaren inguruan, baina berez, existitzen datuak, nik esaten dut, zikinduta dagoela, ez dago, zikinduta berez, pertsonen izena bizenak daude, nan zenbakiak, eta berez erabilia izateko, guzti hori landu behar da. Bai, anonimizazioa zertan datza, kentzen, topatzen lehenengo eta behin, eta gero ordezkatzen guzti hori. Orduan, pizkat nik uste dut erronkak hortik jun daitezkela, datu horiek nola kudeatu eta nola aurrea, zaian. Hoi, gero aukerak, nik uste dut adimen artifiziala daukan gaitasuna dela, zure medidara indako traje bat izan daitekela. Orduan, hor etxean sortzen diren datuak, sortzen baldin badira modeloak, hori izango da zuretzako hoberena, bai? Orduan, hizkuntzatatik kanpo, nik uste dut Jaurlaritzak izugarrizko ikuspegi honen baten, adimen artifizialen sariak sortu dituela, eta hor dabiltzate. Zer, azkenean, nik uste dut behar diela profesional gehiago, eta azkenean hortako, nik uste dut zirikatu behar dela pizka, eta azkenean egiten ikasi, bai, aurretik esan dut, ekoizpenean egon behar dela, eta gero hortik helduta ikusi nun sartzen diren akatsak, nik horatzen dut nola hasiera baten itzulik ez zuen ezagutzen musukoa aurretik ez genuelako berez erabiltzen, ez da. Sari hauek izan dira fase bitan eginda, 2 urteetan, lehenengo urtean ez dakit zenbat 16 proiektu aurkeztu ziren, eta 6 proiektu eman genien sari bat, 15.000 eurotakoa, idea bat garatzeko azken baten, edozein esparrutan, ez bakarrik hizkuntzaren esparruan, kasu batzuetan, osasun esparruan izan dira, beste batzuetan trafikoan, eta gero 6 horietatik, eman genien 6 hilabete ideia hori garatzeko, eta 6 horietatik beste 3 pasatu dira bigarren fasera, kasu honetan ematen diegun saria bikoiztu egiten da, 30.000 eurotakoa, eta 3 saritu horiek orain ari dira, proiektua garatzen, eta azkenengo helburua da egiek dituen makinetan gutxienez prototipoa esartzea. Eta ja bukatzeko, eta bakite temporaldetik gaizki goazela, baina azkenengoa hausan aukerak eta geneukan beste bat, ez da. Arriskuak. Hau lertu behar da, informatika proiektu bat bezala, baina askoz gehiago. Xabierrek aipatu du, datuak sortzeko kontratuak egin dira. Zergatik, gauzak, konpontzen direlako gehienetan datuen bitartez. Eta dauzkazuen datuak etxean, izango dituzuenak, ziurrenik ez diala izango erabilgarri dauden modura. Eta gero, niretzako arriskurik hola nabariena, ez badegu ezer egiten, besteekin godutela. Gaur adibidez, ekarriete kotxe berria daukatan erosituna, berez errentinekoa da. Eta automatikoki egiten du, kamera baten bitartez, argi luzeak erabenten dituzunean, eta ikusten duenean beste kotxe bat datorrela kontra, kentzen dizkizu argi horiek eta motxekoa jarri. Orduan, hautatu behar dugu ze izan nahi dugun, edo partaile edo bezero. Orduan, nik uste dut horretan datza arriskurik nabariena. Eta kamerak. Legeari helduta ezin dira jarri kotxeetan daude. Orduan nik uste dut horri eman behar zaiola pizkat buelta eta mamu horiek kudeatzea eta horrelako pausok motia. Eta ja bukatu, ez da? Ze bestela ja, mila esker.
Eskerrik asko. Bueno, badakit kafea hartzeko irrikitan zaudetela, baina minutu batzuk beranduago hasi gea, hizlariak gauza interesgarriak zituzten kontatzeko, eta ezin izan diet moztu, ez dakit oso ondo eraman dudanik mailinguru hau, ze mailingurua izatetik urruti gaude. Orduan, 5 minutu baimena eman dit gure mailinguruaren arduradun teknikoak 5 minutu luzatzeko. Eingo detena da nik galderatxo bat luzatu, aukeratuko dut bat, eta gero ja zuei hitza emango dizuet, norbait galdera bat baldin badauka, zuek ere aukera izan dezazuten galdera hori luzatzeko. Bueno, asko hitz egiten da adimen artifizialaren etorkizunari buruz, eta ez den nahi hemen, ez dakit kristalesko bolai begira jarri, baina bai hola epe motzean, eta motza esan nahi dut 5-10 urtetan, zuen arloan zer ikusten duzue egingarri izango dala, zer nolako aplikazio aukiko dugu ja erabilgarri danok, gaur egun itzultzaile automatikoa daukagun bezalaxe adibidez. Bakoitza bere arlotik, ez dakit, adibide bat eskatuko dizuet, ulergarria danok ulertzeko modukua. 5 urtera, oso urruti joan gabe, 5 urte, 10 urte gehiena jota. Nikolatxek agian ikuspegi publikoan, administrazio publikoak egiten duena da soluzioak bilatu profesionalek izateko. Osasun mundura bideratuta, kontutan izan da zukitzen duzula alde horretan, nik uste dut gaur arte erosten ziala soluzioak izan da makinak eta probak egiteko soluzioak, eta horiek ekarriko dutela berez adimen artifiziala barneratuta. Nik uste dut alde horretan, erostien ditugun eta erosiko ditugun soluzioak berdin dio profesional munduan edo gure ozio izango dutela berez hori barnetuta. Ez dakit, teknologia bat esateagatik nik uste hautsetik hautserako itzulpena egongo dela. Mugikorretan, danean eukiko du. Bai, ez dakit ze hizkuntza bikotetan, baina hizkuntza bikote nagusietan bai. Zure hizkuntzan hitz egin eta zure hizkuntzan jaso. Bai? Eta gainera hautsa imitatuz. Horren zainago ni. Ingleseko klaseak pagatzeari usteko. Nik osasun mailan denek erabil dezagun ez dut deus ikusten. Uste dut gehiago denbora hartuko duela. Eta ez dut uste tresnetan izanen dela. Tresnetan balin bada galdua gira. Klaudean, odeietan izan behar da, bestenaz datoak ez ditugu elgar bilduko. Eta nik ikerketaren ikuspuntutik nik ez dauket erantzun bat. Azken 5 urtetan egondan paradigma aldaketa honekin, uste benetan ezin degula aurre ikusi 5 urte barru nonengo gean. Pentsau nahi dut gauza onak egongo diela. Eta niri gustatuko litzaidake euskara presentzia izatea, datuak irekiak izatea, edo datuen erabilera bentzet ireki izatea, paradigma aldaketa bat horre egotea, eta ikerketan benetan dirua jartzea. Bai. Nire sektorean, azken 6 urtetan edo 7 urtetan ikusi den bezala, garatzen eta gehiagoz eta gehiago ikusiko dugu adimen artifiziala ibilgailuetan, eta espero dut 5 urte barru sistema berriak ikustea non funtzionalidade bat gutxinez ibilgailuak bera bakarrik egin ahal izango duela. Eskerrik asko. Hitza zuena da, publikotik norbaitek galderan bat, baten bati zuzenean edo guztiontzat luzatu nahi badezute. Iñaki? Jurri eta Josuri ez dakit adimen artifiziala da, baina
ez dut ulertzen oraindik nola medikuaren ordua hain gadestia izan da eta medikua zita lotzeko zailtasunak objektiboa badaude, nola joaten zaren medikuaren gana eta ez dizu begiratzen, adira tekleatzen eta ez dizu begiratzen eta nolabait denbora hori ez da kalitatezko denbora. Orduan, nik uste teknologia hortan soluzioa badaudela. Orduan ez dut ulertzen nola gauden egoera hortan. Arrazoin duzu eta duela egun pare batzu irratian zutean ulertu dut Osakidetzan gaur egun badirela zailtasun batzu eta iduriz hori. Jendentzat zita batuk aitera mediku batekin oso komplikatua zela, ez? Nire ustez, ordu behar teknologiak justuki osasuna humanizatu, edo gizatu. Nahi baita behar duela teknologia pixka bat simplifikatu. Mediku batek ez ditu jakin behar bere ikasketetan guk kalkulatzen ditugun kompleksitate guziak. Baina behar luke ikasi adibidez lehen edo bigarren urtean norbaiti erraiten hilko dela. Eta gaur egun ez dugu hori egiten. Eta ordan, arras ados nahi zurekin, behar da untxa ulertu nola datuak erabila diren, noski behar dira susena izan, noski behar da etikoa hori dena ados gira, baina teknologia eta medikuntza elgarrekin lanean izan behar dira, medikuari denbora gehiago emaiteko, pazientearekin izaiteko. Nik asko sinisten dut intuizioan, eta ez naiz fisikalaria, baina gaur egun irakurtzen dut ere fisikalariek esplikatzen dutela behar intuizioa dela gure gorputzak kaptatzen dituen gauza batzu eta mekanika kuantikak esplikatzen aldituena, ez? Ez dugu behar dena razionalizatu eta horretarako behar dugu denbora eman medikuari ukan dezan denbora pazientearekin. Pentsatzen dut inaki ari zinela diktaketaz, ez da? Zuk hitz egiten ari zaren bitartean, medikuak zugan arreta jarri dezan eta diktaketa sistemak zuk esandako hartu dezan bestelako lanik egin. Diktaketa eta horrengo zita eta pizkat diktaketa, baina pragmatika batekin. Nik uste dut hori posible dela. Azken feanean, hizketa ezagutzailea egokitzea izango litzateke ingurune horretara. Datua beharko lirateke eta segurazki eredu akustiko batekin eta hizkuntza eredu berri batekin, baina hori gaur egun ikuste posible dela. Gero beste kontua Osakidetzan eta holako sistemak martxan jartzea, komplikatu izaten dela, datuen kudeaketarengatik, pribatutasun kontuak eta momentu honetan hori adiez itzulpen automatikoan bagabiltza Osakidetzarekin, domeinu medikora egokitutako itzultze automatikoa nolabait egokitzen hitz eta Luierren artean. Beste galderaren bat, azkeneko bat. Bai, Kepa? Ikaragarria dela entzun duguna, esan du Kepak. Bestik ez dula galderarik egin nahi, hoxe bakarrik. Eskarrik asko gure sei islariei, eskarrik asko danoi, eta danok kafera, konbidatuta.